Egunon gaztek, berrize, Carlota eta ni, bueltan. Oaingon, Oian Erromarate, gure lehen urteen irakasle bat izan zen, aurten jarraitu irakasle izaten, baina ez guria. Ta, bueno, gu bezala ikaslea izan zen hemen, zentruntan ikasi zuen, ta... Ni orkestu naiteke. Bai, nahi batzu. Bueno, igual zule lehengo, ez? Bueno, Carlota. Carlota, irati Carlota, Oiane. Ni Oiane, irakaslea, gaur egun, lehengo mailan, animazioa eta argazkilaritzan, eta ikasle hoia, diseinu grafikoa ikasi nuen. Listo. Bueno, galdera batzu ditu prestatuta, eta, batzu dile ikasle modun erantzuteko, eta beste batzuk, irakasle modun erantzuteko. Ordu, lehenengo izango zen, zu nola aurkitu zenun zentrua? Idarte. Bai. Bueno, nik hemen ez nuen ikasi, bai? Osa, nik idarten ikasi nuen, baina idarte Saramagan zegoen. Saramaga auzoan, bai? Duela zen bat urte? Nik ikasi nuen, hasi nintzen 2011an, eta amaitu nuen 2015an, osa 4 urte. Almai. Baina eskola Saramagan zegoen. De hecho, esan deitzen idarte. Deitzen zen, idarte izena geroago etorri zen. Lehen deitzen zen EASD ADG. Arte eskola. Nik uste nire lehengusiak hemen ikasi zurare. Eta zegoen Saramagan, eskolazko zere txikiagoa zen. Osa, jende gutxiago ginen, adibidez animazioko zikloa ez egoen, hori berria da. Eta nik ikasi nuen, bertan orduan nola ezagutu nuen gradua. Bueno, bani batxillergo... Eske... Nere bilbidea da pixka eta raroa, batxillergo teknologikoa, zientifiko-teknologikoa nintzen egiten. Eta baina argin neukan zerbait digitala nahi nuela ikasi graduan, ez? Orduan, DBH-en orientatzaileak, ez idan oso ondo orientatu. Guri bez. Eta batxillergoan nengoenean zientifiko-teknologikoa egiten, bertako orientatzaileak esan zidan, zu igual diseinu grafiko ikasi hor zan izan, zer da hori da, ez da, hor pizka deskubri duneban, zezan diseinu grafikoa, eta esan zidan, ez zer egiten duzun batxillergo zientifikoan, eta ni, sorpresa, hemen nago, ez? Eta, zelan nota nahiko onak nituen eta gaindituta ia dena, pasatu izan nintzen artistikora, bigarren mailan. Orduan, bigarren mailan egin nuen artistikoko irakasgai batzuk, zergaitik, badakizuen bezala, sarbide froga egiten da eskolan, eta, pizkat prestatu behar nuen, ez? Orduan, orientatzailearekin etorri nintzen eskola ezagutzera, Saramagan, holan ezagutu nuen, oso orientatzailearen bitartez, beste garai batzuk ziren. Osa, izan zenun orientatzaile dezenti bat. Ona. Batxillergoan, eskarne, oso ondo goratzen ez berataz gainera. Bai. Ez que gu ere izan zen en plan orientatzaileagatik, pero izan zen pixkat sin más. Ate irekitara etorri zineten? Bai. Izarota biek bai. Etorri ginen urtarrilan egintzula una guanibi extraña. Bai, Bai. Ta justo zeuden platoan argazkik ateatzen, ta gero, sin más. Pasu ez, irati. Baina eskola berdinetik zatozte zu, Bai, baina eske irati kontatu zure historia, porque telita. A ber, ni gauza da, batxillergo inun, eta genuken asignatura bat, tipo audiovisuales. Oida. Bai. Ta gustatu zitzaiten, baina sin más. Ta ideia, printzipio baten zan, zinea ikastea, baina zan, edo pribatua, edo oso urruti zeon, ta, nahi dinero. Ez da, Ta, izarok esan ziten, Carlosekin etorritzala honea ikustea zentru bat, argazkilaritza zeola, eta nizan nun, pues igual, bai, eta nola, enaiz jongo zineita, porque esto dirue, pues bai, eta jonginen, eta aztu intzitzaiten abixatzea. Bai, nientatu nintzen, irati mentzeola, lagunei abixatzea. Ni entatu nintzen, irati mentzeola, justo aurkezpen egunean, oza, nire hor, izarokin nintzaiten plan, Diogo atalora tal, no seke, eta esan zin, bale, iritsi nintzen, eta tipa hemen zeon, jo. Egiez, a ber, kaixo, Ez que gauza da, geho gainia, esan nion, uste guatzen naizela bai, izaroi esan niola, tipo, azkenen etorriko nintzela, eta matrikula inun eta guztie. Ta izaro pixue bilazun eta pixue hartuzun batxillergoko ezote duen beste jende batekin. Carlota residentzia hartuzun, eta ni berez junde etorri behar nun. Ta geho ja ikasbin,
aurkitu nituen nire DBH-ko lagun batzuk, eta esan ziaten, Gasteizen ikasiko zuela, pixuantzat, 3 zeuden, eta 4 pixu bat zantan, Gasteizen ikasi behar nun, baiekin jo nintzen. Torin zen duen. Itzain nun ere gurasokin, azkenen baietz, behaiekin etorri nintzen, eta tipo, izaro, idatzi ziten, urrengo gunen honia etortzeko, eta esatiten, eske bakarrik nago pixun, gainera pixu bat, amoño batena tope zarra, beldurre mateu, eta esan nion, pues nahi bat zetorri pixu elota, eta ze pixutan neria, eta koma que pixu haukezu? Bueno. Aztu intzitzaiten abisetea, orduan joan ginen ere pixuko lauak, izaron pixue, izaron bila, gero izaron pixutik etortzeko, koltxoi bat jarri genuen nire logelan, eta lehenengo gauen izarotari bat egin genuen eta etorri ginen, eta Karlotan teatu zen neula. Ze polita. Bai. Ze histori polita. Bai. Eta, klaro, lehenengo gunetan guk ez denekin ez behia nola funtzionatzen zuen, Claro. ez tranbillak ez A ver, dena. Eta gainera- jun ginen, bueno, hemendik estaziora, oinez en plan. Baina, Carlota, zu Donostiatik zatoz. Hiri Ja. batetik zatoz. Ja. Bueno. Kateta deitu diazu, hola hasi sutilmente. Vale. Nire bai herri batetik nator, baina net esan, berak esan dago ez nekien behi, ezakit, bueno. Osea, ez nekien behiaren ibilbidea. Bueno, claro, hori normala da. Gauza da, izarotan nire ez genekiun ibilbidea eta apata Oinez. etortze ginen, tipo, Claro. lehenengo hilabete terdi apata, igual, ordu erdi berroi Bai, minutu. eta ni esan nien. Bueno, Esan zu nien. gehiago. Dago autobus bat, behi, no seke, hemen hartzen badezue, Euskal Herrin uste dizuten, no seke, no sé cuantos, eta santzeten. Anda! Ego, bai, Bueno, eske nik paren hartzet. Honekin Ja, atatzen flipas, dugu luzatzen ari da. ondorio bat. Eskolara iristeko, Beia dago, behia transporte dago. publikoa Bai, dago. osea, iritsi daiteke, eta bizikletan ere etortzeko Bai. bide oso ondo dago. Bai. Bide gorria dago, eskolaraino. Tranbideak ez arrapatia. Bueno, a ver, leku guztietan bezala. Ja, bueno, leku guztietan tranbia. Dolosin ez da tranbia. Bueno, baina Bilbon adibidez bai. Bai, egia. Bueno, bai. Vale, a ver. Bale, eta gero diteu, hasierako bizitza eta impresiok. Bizitza arerie hori izatzen. Beste 3 mutilekin, pixu Bizitza baten, baina eskolan edo Gasteizen. kurtsoa. hasi Kurtsoan. baino. Bueno, Gasteizen bai, baino, tipo, Orokorrean. lehenengotan, hasieratan eta bukaeratan aldentzeko. Niretzat zelan izan zen, baina ikasle bezala, ezta? Bai. Bueno, ni bai etorri, ni hasieran Ibartik etortzen dit, bueno, ni Ibartarra naiz eta ja Ibarren ez bizi, baina hori esan behar da bete Ibartarra garela. Ibartarrak. Hasieran joan eta etorritzen nintzen autobusian. Ilabete bat uste dut iraune bala horla. Osea, Normal. denbora pila bat galtzen nuen autobusean, eta gainera, dakizun bezala, ikasketa hauek lan karga Bai, badaukate, bai. baina eskatzen dutelako eta jarri behar da hor mai gainean, ez? Bueno, lana Ikia. dagoela, lan egin behar dela, ez? Orduan, denbora asko galtzen eban autobusian. Eta, klaro, autobusian ezin eban ezebezin. Eskuzko zeo zerrin behar ban eban, Bueno, claro, zuen. ezin eban ezebezein. Orduan, Bai. gatzen eban pila bat denbora. Eta azkenian, gurasokin ere hitz egiten, kuadriako bat bebaitorri basan Gasteiz ez dakize, eta aurkitu gendun pixua, eta urri azaroan ja Gasteizen egon nintzen bizitzen. Eta, bueno, eske niri gauza bat asko gustatzen zaidan eskolana da, naiz eta asko izan gaur egun, eskola nahiko familiarra da. Osea, irakasle eta ikasleen artean sortzen den erlazioa, bai. orokorrean oso gertukoa da, ez? Osea, ni gaur egun irakasle naiz, baina eske nire lankideak, nire irakasleak izandako pertsonak dira. Asko. Bai? Niri Gu klasea hemen ganen emandakoa, aste ez? Orduan, klaro, nire oso tratu hon eukidot beti eurekin, ez? Eta naiz eta hemen ez egon, kontaktua jarraitu dute eukitzen. Orduan, Bai. hona etortzerakoan, bueno, izan da guai, osea, eskuzabalik, ez? Como etxera bueltatzea. Bai. Orduan, sortzen dan giro hori oso polita da. Eta orain nik hori sentitzen dut ikasleekin. Osea, gulan esarte bali magea kolegeo zen guga. Gula bueno, kolegeo bez, a ber, lankideak, ez? Baina bai, osea, eroso sentitzen zaren toki batera zatoz. Bai. Gure hirugarren hirugarren gradua irati. Magis? Ez, barkatu baina magitza ez. sortuko, barkatu. Eske goza, bueno. Gradua zikloa. Bai, sí, Bai, bueno, barkatu ulertzen. zikloa. Ez da ulertzen zikloa. Zikloa. Oain bezala ziklo bat egala ikasten Bale, argazkilaritza. barkatu. Guk. Bai. Bale, bueno, gure lehenengoko izan zen. Impresioak, lehenengo impresioak. Baina hori gero Baina- datorre, ez? Sí. Oin? Bai, lehenengo Ba, bizitza vale. eta lehenengo impresiok. Bota.
Ez, baina, da bezu zu lehenengo. Ah, zuena. Bai. Claro, zu guria. Vale. Ze gure irakasle izan zinen lehengo urten, Bai. Aldezu hitz egin, o guri buruz, o Bai, klase... gainera, generalen. Bueno, ez dugu komentau. Hau, baina Fuerte. podcasta montau duzu zuek. Bai. Eta zuek izatotenean da Irati Carlota, baina kamera, honen atzean daude oida. Markel eta Itziber realizazioan, eta Gauzak kamaretan daude Naroa, Ana eta Izaro. Orduan, Gelako denak, zazpi. Dano gauz, bai, orduan. Hau dago guai. Bueno. Nola gaur, ate irekik esan dian, hau guztia aurkezteko, gure tutoria David, Bai. ara Platon argazkikateatzen, eta gutan konfiantzeu, ze eharrakea, eta atzoko podcasta diseinukoa montatu genuen orduan esan digu. Gaur zuek. Arazo bat olima dago, abixau, baina konfiatzet. Bai, orduan, hori Tope. hasteko, orduan dana doz hemen, orduan impresio hauek danak entzungo dituzte. Bueno, claro. Bueno, baina David Vale, confía itxoin. a medias, Orduan, Nahi dunen. lehengo gunak. Bueno, izan zan, dakizuen bezala, lehengo gunetan ez dakit akordatzen zareten, nik beti proposatzen dut lan bat. Galdetegia? Dala, Ai. ez, galdetegia bai, baina bueno, galdetegia da beti pasatzen duten zerbait, ez, baina lehengo proiektua akordatzen zarete zein Bai, zein zan? mosaikoa. Kolaxa. Eso, Ez? me mato. Kolaxa eta gainera bata besteari egiten Bai, duzuen kolaxa da, terrible. ez? Gaizki Vale, pasatzen horrekin. realidadea da, kolax hori ikusterakoan, lan horren emaitza, pixkat ikusten dabe bai, nolakoak zareten, bai? Orduan. Di una impresión terrible. Ez, lehenengo impresioak izan ziren orokorrean onak, ez? Baina ikusten zan bebai pixkat, kutsu bat, ez? De, bueno, zein da igual ordenatuagoa, perfekzionistagoa, nork dauka igual begia pixkat landuta gehiago, ez? Argazki aldetik, osea, pixkat ikusteko bebai zuen maila Bai. zein dan, eta gainera gogoratzen zareten bezala bata besteari egin behar zenien. Bai. Segertatzen da, kasu honetan, zuek ezagutzen zineten. Batzuk, bai. Beste batzuk ez, orduan Claro. hor, 50-50. ez, osea, da zerbait interesgarria. Eta akordaten zarete, gekagola txuz, bai? Txuz! Ezineten, bitu ze barredanok. Jo, zen talde bat superkuriosa, porque, Bai. bueno, txuz nagusiagoa zen. Oida, kontekstun jartzeko, Bai. bastante. Amaika Bai. ginean, denak 19 urte baino gutxiago eta lotxuz. Bai, eta, jo, zegoen giro bat zela, jo, como, ostras, kurioso, ez? Ze gainera bera nahiko ondo adaptatu zen, osea, galdetzen zuen, akordatzen zarete, Bai, ez? Osea, galdo bai, baina gero email bat bialtze bali mazen esateu, bueno, astelenetan behidatzei dut beste egun guztietan, hori, ez? bai, osea, ez, generazio ezberdinetako pertsonak zeundeten, Bai. baina, bueno, orokorren impresioa hona izan zen, en plan, talde alaia, iztunak, Hola, jarraitzen. askotan... Eta beida noa iritsi zaigun, oi? Beitu, ondo. Vale. Ez, baina, bueno, ondo, beti parte hartzeko prest. Hori bai, bebai ikusten zen, nor zeukan oinarri bat, adibidez, Aitziber eta Markeleri ikusten zitzaien, oinarri bat zeukatela, potentea. Bai. Baina egia da bebai, gaur egun ikusten dut zuen emaitzak, ez? Osea, ez zeukatenok oinarri hori, eta jo, asko hobetu duzuela, bai? Osea, adibidez, Zaramagako proiektua oin bertan egin duguna, Bai. indozuena barkatu. Bihar orkestra egoaz irratia, bai, berriz. Bai, jo, osea, EITB. kriston lana, eta izan da demostrazio bat, ez? Osea, Esan, orgullo bat. guztiz, bai, barkatu, orgullo bat, eta irakasle bezala, esatea, ostra, jo, ez, urte terdik ematen du, Eske, kristonerako, baina egia da, zina oso berde zeundetela. Bai, fija. aldaketa da izugarria. Lo- Nik bai, ikusten bai. ditut iazko lan batzuk digo, pero que vergüenza. Bueno, hori bez, osea, ikasten zen bai, beten. baina, hasiera baten irakasle iaia guztik esate ziguen, erakutsi zuen bost argazki honenak. Buah. Niko hain ez ditut Buah. erakusten, ez da de milagro. Nagorek esketu ziguna, que nos puso a parir a todos. Euskeraz. Bai, proka bat Egia bota izan zion. zen. Lokura bat izan zen. Bai. Tipo, argazki gustukoenak, zeatik, eta tipo, ustezuenak dira, gura gusten dena gara izan mierda. Bai, A ber, horretarako etorri zineten ere, Bai, ez? bai, Osea, bai, bai. ikasteko horregaitik esaten Imagina dut... hori izan zara gure lehen da biziko impresioa. Bale, Bakizu- markatu, orain zuen txanda da. bakizu- Hor, nire impresio esan dizuet, batzuk Bai. pixkat berdeago, beste batzuk bai altuagoa, baina, bueno, azkenean klasea ondo junda, gainera egia da, 7 pertsona izan da ere, amaieran, izan dela klase bat moldatzeko oso ona, Bai. kopuru bat
zuen gainean egoteko bezala, osea, atenditzeko, nik uste dut hori bai importantea dela, eta, jo, eskatzen zuena bakoitzak emateko guk ere, ez? Osea, platoan, o digitalki, zer, bueno, ez dugu esan, baina ni balio bide informatikako irakaslea naiz. Bueno, ez dugu esango programen izenak, espada. Mi enemigo. Baina, bueno. Nahi gabe bat emate esango. Mi mayor enemigo. Osea, nahi dut esan, bueno, talde polita. Izango zan nire... Toma. Ez, eta gainera, gaur egun ez dizuet klaserik ematen. Ja, tala ere... Eta hemen hau. Bai, bueno. Hori zerbait. Ez que gero bai, lehen urte bukaeran suposate argazki batzukin behar genizkibula, azkenen ez genitu nien. Eta esan genizun, bueno, horren partez podcast. Ba, hori. Eta guri, konkretuki, Karlotatani, mojate. Busti. Ez que lehenengo impresioak orokorrak dira, bueno, bai, zu eta Izaron izena esan zozta zuen. Konfunditu ingo zara, zedano konfunditzen zarete. Behin bakarri konfunditu nintzen. Ja. Bakizu nor konfunditzen da noain? Carlota. Egia, ez, atzo Izaroi irati deitu nion pingan ioz. Tani naiz irati. Tipo, ja bogea bintzai, baina del todo. Ez que hain nintzen beste izen eta gauza... Ez, baina zue bi hori, konkretuki ez dizuet esan, ikasle honak, izlariak, baina honak, baina danak zarete ikasle honak, nahi esan hona iritsi zarete. Ez? Ja nahiko. Ez decir mucho. Egia da, jolin, nahi esan, men zaudete. Lehenengo klasea zukin, o lehenengo takok. Lehenengo asteak, ez? Oida, A ver, bota. tipo, hasi zinen, botatzen, kaino guztiz, diskurtsoa de intzenun guztia, tipo, egon zinela lanen, gaizkiatxu zinela, tale dakit, eta esan, guau, ni baino gaizkiago dau, gaixo bat. Bai. Porque netorri bat nierrentik eukita onaino, eta esan nun, guau. Eta gero baikoatzen ez, kolaxan egiten, eotea pixun, nemesian gauzak pegatzen kolakin esaten, hostia, beharko argazkileritza digitalak izeniz, rekorte, korta pega iten nahi. Bueno. Baina ez gaizki, tipu... Dariketa bat, egia da planteatzen dugula, azkenengo, lehenengo gunetan markatu, batzuk ez daukaz ordenagailurik. Ja. O kamararik. A ber, ni neuke. Itxanon. Laga maitzen. Orduan, planteatu behar da, danok iristen zareten zeo zer. Bai. Bestelan... netesan horregatik planteatzen da horrela egitea, eta gainera horrek bultzatzen du zuen artean ezagutzea. Egia da, batzuk ja ezagutzen zinetela, orduan hori trampa da, baina imaginatu klase bat ez zaretela ezagutzen zuen artean. Jo, da igual ariketa bat azteko hitze egiten zuen artean, helburua da bai pixkatori. Hoi bai, klasen bai, baina gero neon nire pixun gauzak kortatzen da peatzen da esaten amikaula. Bueno, eta zuek nire impresioa zein izan zen, en plan, ze txarto dagoen pertsona hau. Ez, justo alderantzizkoa zan, ez? Horregatik, baina, tipo, gaizki pasatzen nula, baina ondo zaude. Hori. Ondo ni, tipo, puta madre. Que se sale. Alnaiz horta iritsi. Claro. A tope. Ta gero bai, pentsau nun, ta atin haudet, esan nun, buah, tope maja mateun, baina iman goit. Kaina bat, de la hostia. Bai, nik pentsau nun, ¿verdad? Por todos lados. Flipas. Bai. Benetan. Bai. Bai, esan nun, seguro dara, en plan, irakasle tipiko dara super jatorra, no sé qué, te vas a llevar genial, baina gero, lanei buruz, lanekin da como super zorrotza. Bueno, hori holan da. Bai. Holan da. Bale, baina niri posten nago hori entzuteak ere, Oie, ikusi genuen, eta hori izan zen. Baina, tipo, ondo. Posten nago entzuteak, zorrotza izateak, ez da zerbait txarra. Zorrotza, pero no zorrotza en plan mala gente. Feedback onak Oida, ez zinen pasa inoiz. Bai. Ustut ez. Ez horretik. Vale. Gaina da, zorrotz bat ikasten zunakin. Ez da tipo zorrotz bat de aterako nahi zemendin, negarrez igual, Es que la de zorrotz batzuk que te echan la bronca y no te motivan a mejorar. Ja, hoi tristia. Tristia. Baina bai, bastante ondo. Buah, es que zuek hasi eran sinaten softwareekin, A ver, es que ze gaizki moltatzen zinten ordenagailuakin, Horren esko zobeto esan. Claro, a ver, hombre, horretarako satozten nahi ikastera. Ordenagailu bat zalan nere besua, baino txikiua. Niko goratzen naiz... Etorri nintzen, gauza minuskula batekin esaten, mira litut instalotazun. Ez. Ni Corazón. akordatzen naiz, Markele kontrolatzen zebala nahiko ondo bere ordenagailua, eskerrak, porque era como nire esperantza, benetan, baina esan nuenean, zip bat, ¿qué es un zip? Y yo... Claro. Vale, hasieratik hasi gara informatika. Es que, gauza da, nik informatika utzi nun LH6. Ja, bai, baina... Gero,
dena autazkoa, eta nizertan, no. DBH bat informatika mekanografia. Baina DBH bat. hau ez da informatikako Ez, zerbait, ez? bai. Osea, nik uste dut hau bai gizartean gertatzen nahi den zerbait da, ez? Lehen, gu adibidez gara, bueno, ni behintzat nire generazioak izan du ordenagailu bat etxean, eta ordenagailu hori erabili da X gauzetarako, ez? Zuen kasuan ja mobil eukidu zuen smartphonea, non... Bai, edo tableta. Edo tableta, bai, non erabili zuen, bueno, guk erabili izan duguna ordenagailuan, zuek beste euskarri batzuetan, orduan, klaro, horre bai aldaketa badago, baina jarraitzen da erabiltzen ordenagailu, orduan eri asko, baina hau ez da zuekin bakarrik, osea, hau ez pentsatu guztietan gertatzen da, baina txoka itxen dozta asko, batzuk, osea, karpeta bat sortzenko ordenagailuan, eta zuetako batero batek, uste dut, kurtsu hasieran galdetu zuztala, zera ditza dut karpeta bat ordenagailuan. Niko banekin. Baina, bueno, bai, osea, net esan, da oso gauza bat oso basiko, baina gero, azten zara pentsatzen, dezazu eske ulergarria da, ze mobila eta tableta erabiltzen da orduan, ez dauka eskakizun hori, ez? Orduan, karo, da, como, ezitu behar zaitxuegu teknologia, hauek. Gaina gure bai izan ginen azkeneko urtetako tipo generazioa ordenagailuk berandu sartu zizkigu. Claro, bai, claro. Ze oain denak txikitatik ordenagailue, digamos, beharrezkoa da DBH eta hola, eta LH eta nik nire nahiakin konparatzen dut. Osea, ni LH bosten geneuzkan txikiak klasean, pero erabiltzen zian, pues, bi klasetako nire nahiak ja LH bosten, literalmente informatikako. Ja zeukaten ordenagailua, en plan, zentroa utzita, baina behaiena eta gero ja etxean dauka. Ala ere, nire diskurtsoa bezez da ordenagailua jaki behar da erabiltzen bai, ez? Osea, nire esan, zuek argazkilaritza etorri zarete ikastera, eta orduan, jakin behar duzu erabiltzen, ez? Zuen albumak ordenatzeko, eta bar, baina, uste dut, liburuak, tekstuak, oza, horri alde oraindik erabili behar dela. Dana ez da digitala. Bueno, ez que nik un karpeta bat intentau montau de. Osa, guri... Ikusten eta initxera. Ikusten, Ez que guri... Bizitan zerzetan. Nire jarri zeten ordenagailua DBH laun, eta esan genuen, zertako. Ja, tipo bukaeran, informatikako. Daukagu, azken urtea hemen, zertako, en plan, batxillergoan, pues emate betete, pues eman batxillergoan, hemen DBH zertako, dara matia 3 urte ordenagailuakin, pues ez eman. Egia esan, que DBH tope joitzu ziten ordenagailu tema tipo kuarentenagatik. Bai, hori izan zan. Hor bai sartu zitzilen. Ordenagailu denatako. Eske hori bebai, eske, klaro, zu izan zaite generazio bat, harrapatu zit... Eske gaina bukaeran harrapatu zituen gaizki. Ez, eta gainera, adin baten... Txarra. Saia. Txarra ez, saia ez. Amalaura 5 urte. Bai, eske generazio bat hor notauko da, egondala COVID-a erdian. Guri esan ziuen, batxillergon ja sartuta esan ziuen, nola notatzea zatoztela tipo DBH irutik COVID-agin. Bai. Esan Gauzatxoak dira. Joan dela como super espesos y como que no nos enterábamos. Bueno. Hori, nik uste jarraitzen. Ze gaina, buelta hober genuen tipo klase eta lan eta presentzialak, eta gaina batxillergoa pasa. Ja, bai. Bilak doblau zizkiguen. Bai. Jarraituko aurrera. Bai. Ez que igual gaude juten... A ber, ziklotik ze pentsatzezu? O nola sentitzezu gure ziklue? Orokorrean? Bai, gaur egun. Jo, eske iruditzen zait, behitxu. Gaur egun, bizi gara teknologia, teknologia dagoen mundu baten, sare sozialak, influencerrak, orduan, podcastak, ez? Bai. Eta da, ziklo hau, justu argazkilaritzako zikloa, da aukera bat, kriston aukera, non, talde txikiak diren, badakizu gainera, zuek zarete 7, baina ezin dira askoz begeio izan. Bai. Osa, nahi esan... Ez que nik uste bi gehiago taia da... Bai, eta gainera emateko gube bai zelan esaten da... Irakaskuntza. Bai, irakaskuntza hobeagoa edo gainean pixkat egoteko, ez? Osea, jarraitzeko pixkat pertsonalago ikasketa hori. Jo, baina, era honetan, influencerak eskatzen dituztela argazkiak, bideoak, ez dakize, mundu horretara jo dute, baina gatazkak, ez? Gaur egun dauden gatazkak, sozialki, ez? Osea, hori dana jaso behar da. Bai, eta egia da, bizi garela mundu baten, non inteligentzia artifiziala hasi da sartzen, baina hori ikusiko dugu ere nola erabili tresna bezala. Bai, osea, ez arerio bat bezala, baizik eta
tresna bat, Bai, osea, nik tresna uste- bat gure egunerokotasunean erabilia izateko eta ez eukitzea beldurra, baina nik uste dut ziklo hau teknikoki dauka oso maila ona. Bai. Dauzkan, Bai. dauzkagun materialen gaitik. Bai. Sabeitu. Humildemente hablando, bai. Ez, osea... Bai. Bai, 100%. Ta etorkizunen nola ikustezu? Ez que nik uste... Nola dator? Ba... Ez dakit. Osa nahi esan... Claro. Ez que, a ber, urren urtean zeima pertsona datu. Claro, ez que ez dakigu. Ja, Bigarren bigarren bat bekaien. lehenengo mailan laudie. Bai, Igual baina... ez, igual bat baten datoz 15. Zuek Ja. lehenengo mailan zeudetenean, zeuden lau ikasle bigarren mailan. Bai. Bueno, 3. Ez, osea... Bai, lau irutako ginen. Osa nahi esan... 11. Bueno, Horrela, ez dakit, ikusiko guia interesa dagoen be bai, ez? Osea, hori gainera modak dira be bai. Bai. Osea, Bai, claro. ez dakigu eta gero be bai, Ez que orain hasi dakizuen da- bezala, osea, jaiotzak jaitxin dira. Bai. Orduan, hori be bai noiz claro. helduko da, Generalin gutxio da. Orduan, ja, gutxio bai. etorriko jen. Ez que, oain moda da diseño grafikoa eta barne diseño. Ez pentsa, nik diseinu grafiko ikasi nuenean argazkilaritzan 12ko taldeak zeuden, Bai, baino, que guain. Ez, Oso nahi- baina nahi esan, eta hori mantendu da, ze gertau da, jo, bai ziklo hauek ikasteko aukera autonomoa dagoela. Bai. Zure kabuz. Bai. Eta gero ere, aurkitzeko ez dago erraz. Osea, gu, lehen esan bezala, Orientatzaileak aurkituzun. aurkitu genuen, pero eske, Bueno, horte magaude horretan, bale, lan egiten. Bai, esan nahi dut. Hortako egea. orokorrean, o ez daude, esan, publiko esan nahi dut, o publiko ez dago, o dena da pribatua, eta kuesta un Ja, cañón. jendea dirutza badauke... Hortan gabiltz, pixkate idarte ezagutzera eramaten, ez? Bai guk ere somatzen dugu estela asko ezagutzen, eta jolin. Ja. Nik uste Bai. dut oso aukera polita dela, gainera zikloak badakizue matrikula Bai, doainikoa dela, osea, Bai. kristona Bakarrik aukera da. seguroa, ordaindu behar da, ze segura ez bali madego ordaintzen ez dugu titula ematen. Jarraituko dugu aurrera. Bai, orain dugu bera. Ordaindu dugu, Ah, vale. Lasai. Oso ondo. Ja, ordaindu. Igual hau moztin biako guaina. Igual, ez da. Ta, gure etorkizunei buruz, ze uste? Ja, hemendik ziklotik Jo, pasarean etik. nik hemen ikusten dut jendea oso prest argazkilaritzan lan egiteko, Bai. eta kapasidadea dagoela, guztiz, eta jakintza daukazuela. Eta ikusten ditut beste pertsona batzuk, oraindik esploratu behar dituztela beste bide batzuk, igual argazkilaritzarekin esain lotuta, baina bai audiovisual ikusentzunezko hauekin ez lotuta. Ze badakitzuekoen beste ziklo bat ikasiko begirada hori. duzuela. Bai. Baina badakizu adibidez Anari beti esaten diot, Ana, nik ikusten zaitxut, Tipo modako modan, zeze. ez dakize, ez gainera asko gustatzen zaio. Bai. Naroa ikusten dut, kiroletan, osea, eske ja hortan dabil, Ja, gainera, bai. osea, Bai. gainera ja aurrera pausuak ematen, ez? Osea, Proud. no? Bai. Orgullo. Adibidez. Otorkizuna, Txalo, ona ikusten dizuet. Txalo, txalo. Badakizue beti behar duzuela, Bai. Bai. osea, Punch. zuen kabuz bilatzea gauza hori be bai, ez? Osea, ez dira Bai. etorriko zerutik. Bai. Osea, Ta, gomendion bat, praktikatzea. daukezuna gutxet. Bueno, ja india zue kaso, eta sortu duzue kontu pertsonalak, ia danok, Izen errex batekin. izen errez batekin, baina ez gelditzea, eta proiektu pertsonalak egitea. Nere gomendia hori da, proiektu pertsonalak egitea, badakizu gainera gure eskolako ateak zabalik eukiko dituzuela, Bai. edo zer goza behar baduzue laguntzeko, pres gaudela. Ze gertatzen da. Gu 5 urte barru. Egun onoian, Ez, baina gertatzen da, badakizu indala Orain pare dela bat gutxi, egun Davidei- Mario etorri Oia. zen, bai, Bai, idatzi zion. ikasle hoia, behar zuelako laguntza, eta hortan egon ginen. Osea, azkenean txik gutxi izateak ere gauza honak dauzka. Bai. Eta nik uste dut ere, en plan, gure kasuan argazkigintzako como departamentua dala mas piña. Danak dira, Bai. bakarrik ez duzuela ikusten. Ja, claro, ez dakigu. Ez que guk ikuste dugu, en plan, klasean dena isilik. Ez que gu ez gaula, orduan. Baina eske zuek esare hola, orduan, klaro. Ez que gero bai, zer gauzak grabatzeko edo, adibidez, martxoak sortzeako grabatu geuna. Hori gero esan behar izuen. Bueno, barkatu. Vale, parkatu. Pues, Ba, gero lako. ezer. Ez du ezer esan. Osa, baina, gu batxillergoan ere
klasean, osea, artistikoak como que hicimos piña ere. Ja, porque Igual rarito batzuk ginen. igual A ver, besteetan ere gola zan, pero... Egia da, bueno, gure espezialitatean irakasleok oso roiona daukagula, eta orduan horrek ere laguntzen du gustoko gauzak egiten, zueri laguntzen, eso, eta hori ikusten da. Ja. Osea, net esan, Bai. gure artean koordinazio ona dagoenean, gauzak gertatzen dira. Bai, gaina batzuk klaseta pasatzen zate. Hori, Ja. gaur bezala. Eta gero ere ordezkoak, como que los acogéis. Bai, O sea, claro. A O ver, sea, badirudi que ordezkoak ezagutzen dituzue desde que tenéis 3 años. A ber, batzuk bai. es que batzuk ezagutzen Bai, ditu. batzuk bai, hombre, es que... Denak askoitiko dile. Ez dara, que ez, bien. Baina esana, Zu. bi urteetan izan dugu lau bost irakasle Askoitiarrek. Da, Jurola kostan ez dakize gertatzen dan. Ja, guri, Argazkilaritzari. barkatu David, baina guri broma bezala Hor kaldetu dau, di. David. Tope David, barkatu David, baina kurtson, ja igual, irakasle tope genuzken askoitiko eta galdetu ginen, David, zatik dodi beste askoitiko eta Davidek broma modun esan zion. Bai, ezke dao, taller espezial bat, askoitiko lan alizateko hemen, ezakize. Izaro sinistu intzun, broma bat zan, Bai, zan como, dando a entender, azkoitikoak daukatela como arazoren bat lan abiatzeko, oze, Ta orduan, tipo, como que la acogido. acogían. Eta izan en plan, benetan? Da izaro, tipo, egitan, eta David, bai, eta gaina David, Ta irati nola, también, bueno, David, lurrean, dan, no sé qué. junintzan, karlota de parra aldez eta, baina zatik ez dezue parra, oso polita. Broma dalako, en plan, obviamente. No izango da hori, osea, en fin. Baina, jarraituko dugu aurrera, edo, zer. Bai, Ai, Ze beste lan lusatuko bueno. gara. Ja lusatzen gaude. ja, Ziur. guk esan behar dugu gure zikloko lehen impresioa. Bai, ez duzu esan. Ah, vale, ba, A ver. generalen, bai, tori. A ber, ni generalen, claro, gugen diotuzten, batxillergotik gauzak itxagatik irudita soinun, eta desberdina izan zen. Bai. Zer, de repente, sartu Es que- zizkiguen, es que- izen arraru pillo baldeko Ze zitari. programakin hasi ginen gu. Vale. Ez, esan nahi nun, en plan, Bueno, argazia bai. iretzeko, pero... Hemen? Ez, Ah, batxilla. Bueno, es que, ze azteko, graciosa. ni sartu nintzen artistikoan bakarrik asignatura horregatik. Ikusentzunezko Bai, Bai, Ni, generalen gehien bat. porque ni jun barri nintzen ikusentzun ikastea unibertsitatea, Ah. eta gero hau aurkitu nun, eta amak esan zian, no, haz esto. zikloa. Bai, Ni esan be- zian, jun en línea recta, no hagas curvas, y yo, vale. Ni berez, baitu. batxi zientzita joan behar nintzen. Bueno, Eta gero ja, figura eta batzuk. Ah, hori, hori, bai. impresioa zikloarena, Hasiera lehenengo baten- impresioa. hasiera baten- Eta gero esan amaiera. Bai, nik hasiera baten, esan nu, ingo zait aldapa gora bat dela, hostia, zederrende, Bai. izen tekniko pilo bat. Ah, Claro, nik ez nitu niño izentzun, ninekin, como mucho, pare bat izena, tipo, nere aitak erabiltzen zituen programak. Eta derbende, etorri zitzen, gaina, Bai, gehien osea- batzu, esaten, hau ez dakize, kameran konfigurazioa ze marka digitala ez dakize, eta ni, barkatu derbende, PPP, eta ni, venga, agur. Bai, oza, nire ziren, nik ere pentsatzen en plan, izango zala pixkat, bola, niretzate, Bai. bola, eta horren ikusteri digo, ha sido sencillito. Bai, etan, Osea, uste nun gaizkio pasatu nula. a Bai, ver, sencillito, Uste nuna, zehaztu hori, baino, sencillito dentro lo... errexao. baina erresa gustoko igual duzuelak, osa nahi desan. Bai, claro. A ver, yo he tenido mi bronca con el querido Photoshop. Ah, bueno. Jarraitzen Esan dugu ez dut, dugula esango programarik. Bueno, berdin, Edizio programa. Jarraitzen dut, llevándome Argazki edizio. Bakarrik mokapak, ez? Buah, Bai, pia, gustatzen bai, zitzaizunarik bai. eta hori, ez da? Bai, Ez que orain- gaina gutxi egon ginen klasen, eta asko Ja, errexao bai. izaten. esan zen polita. Bueno, jak izan zian politak. Bai, hasi nintzenean con Kamiseta graphic egiten. design is my passion. Bueno, Buah, con el Erra comercial. izan zen. Bueno, Bai. hori, Eta orain zelan ikusten zarete. tope. Amaitu, amaitu Vamos, duzue, es que- praktiketara zoazte orain. urte terditan ikasi dugu... Alkon montatu agentzia oso bat igual, bakarrik. bi urtetan ikasi dezakezuna, en plan, Ja, lokura bat izan da. pila bat. Nik Eta uste nun, gaina nik uste azkar. nun bi urtetan ez zitela hainbeste demo emango hainbeste gauz itxiko eta ikasteko eta. Eta nik ikusten zaituztet solte. Bai. Ez, oza, lehengo Bai. gunetan, en plan da, hau Hombre, igual ez bai. dut ikutzen, ja, ez, konfidantza Osea, horrekin. Bai, ja, bai. ze gertatzen baina da, Ni- bueno, gertatu da, listo. Bueno, Bai, bai, hori bez, ez, Osea, baina bai, ulertzen Bai, zaitut. ni edizio programa horrekin. Bueno, baina hori da Jarraitzen- zu, ez? Bai, Osea, ni- Baizu da, bai, porque ni- ni arkia batet. hori. Osa, ni naiz más
Beste bat. Eta irati da. Bestea. mi Hoi da. Orduan, erabili behar bat erabiltzen dut, no me importa. Ta bakiu erabiltzen. Porque erabiltzen badakit, Bai. pero, sin más, ez zaigu Gauza gustatzen. da, que ja piztez ordenari eta ez. Akordatzen Bai. zarete klase hori... Bai, akordatuko zarete. Ni seguro, porque si Ziur dano Hombre, gainera. Photoshop aquí 100%. sí tiene que ver con Photoshop. seguro que Sartu me acuerdo. nintzela klasera esaten nengoela kriston decepzioan eukala Bai. egindako lanare. Akordatzen zarete? Bai. Osea, Ai, kolorea ez duzu Bai, zara lo de aztarnak. egin behar zara lo de... Ez kontau, igual datoren urtean berriro emango eta ariketa hori, hemen banago. Bueno, aztarnak lana baten batekin behar balin bau urrengo urtetan. Kontuz izan ondo egin. kolore paleta. Esan nahi, ez euki beldurra, porque gujun ginen, oianek ez gauzio zeitea, gujun ginen esaten, bueno, ez detazko ikutuko, ze igual, fijo, kagau itxetela, eta justo kontrako izan zen. Eta gero gaina, ezkenak izkion karpetak ondo izendatzen. Iban ziuzun bat? Antolakuntza, eski, ariketa hori daukat, Oina ikasi bihotzean, dugu, bai, badakit ikasi Bai, duzuela, bai. baina daukat bihotzean, Bai, ze Ez que, gaina, orain gaina dauzkagu, denak karpeta pila bat, izen oso antzekoak eta, osea, nila ez dakit guk ezin da. bueno, badakizue, daukazuela apunteak pasan urtekoak, Bai, antolamenduaren Ez que guk ez inguruan. genitu ni gero nire ordenagailuak, nire karpetak earki ulertzen ditut, eta Bai. pakitena nun daun, ze? Baina Ja, gero baina badakizu Drive-in- talde lanen aritzen zaretela asko. Bai, bai. Si, Talde gure eta artean irakasle ondo. lanean. Osea, guk egiten baitugu karpetak eta gero... Nahiko ondo gure ulertzea. artean konpartitu, ulertzen dira. Gero arazo da, si... Osea, Beste- alguien externo. Oia, kanpoko beste pertsona bat sartzen bali bada, klar, gu zazpi izan geha klasen, orduan, Bueno, baina Nahiko- hori estudio bat bezala da, claro, Osea, baina bai. gure kasun zazpi izan geha klasen, eta denon artean bakiu gutxi gara nola itxitun gauzak, Hori. orduan ja, topea klaro eta daukeu, eta denon artean ulertzen, gero ja, kanpoko pertsona bat sartzen bali bada, esku sartzea, eta beha gauzak itxea, ja, deskoloko bitxigu dena, bueno. Vale, eta ja amaitzeko, ez? Uste dut. bai, Ba, nik nahi nizuen eskertu, dan hori, klase guztiari, izan zarete klase bat, zerbait proposatu zaizuenean, ja, zerbait proposatu zaizuenean, beti egon zaretela prest parte hartzeko, martxoaren bosteko bideoa, o venga, guazen podcast bat, Zortzi. martxoaren 8ko bideoa, podcasteko saioa, Bai. eskola guztiaren aurrean, venga, guazen grabatzera, guazen galdetegi bat egitera, ez daki zeineri, eta beti egon zaretela prest, bueno, hori bez ez dugu esan, baina komunikazio arduradura naiz eskolakoa. ja, bai, Eta, klaro, askotan behar izaten ditut ikasleak, ez? Gauzak itxia. Gauzak itxeko, eta nire partetik behintzat, o komunikazio partetik behintzat, eskerrak eman, ze izan zarete oso talde ona, zentzu horretan. Bueno, eski igual klasetik ateratzeko edo zer gauza zuentzako dator ondo, ez? Ez, bueno, batzutan. Bai, ez, bai, pizka da, Bai, a ber, ez esan bai. gezurrik. Ez. Egia. bai. Egia da. Batzutan eskertzia. Baina, bai, osea, nik uste dut falta somatuko dugula. Bai, benetan, Iratiak esan genuen. Behar bai ez zue... Ja, urrengo podcastak urrengo urten deitu. Egia da Bai, batzutan, dispertan zezaretela pila bat, Bai, Bai, baina ez gehiegi, que... beti. Hola gea. eta edo bestelan esan da bizeri, osea, dispertatzen zarete, David gutazio esateko ke? sartzen gara montaje gelara, Sartu. sartzen garela montaje gelara, eta bata da goitze egiten ez dakizeri buruz, beste ez dakize, eta da como, a ver, Bai, mesedez zentratu, zaudete bideoa editatzen, Baina, gero bai esan behar da, ja, lortze zuenen kasku jartzea bakoitzak beria, ez gaitze egiten, inorrengi. baina hori, osea, nik uste dut somatuko dugula proaktibitate hori euki duzuena zuek eskolari eman dio zuena, ez? Bai. Ja ez bakarri zikloari. Ja, bai, claro. Así que eskerrik asko, nik uste dut irakasle guztien partetik gala mesua, David, sartu hori esatea guri. Ez. Etorri, honea eta esan. Véndenos la mota. Eta dan Ala. hori ez zue bi hori bakarrik, Ez esan digu. Irati, Carlota, Naroa, Ana, Isaro, Markel eta Itziber, danok. Argazkilaritza, FT, bi. Ja, Hori da. es que... Gaina, izan geha degradados a FT2. Ja, ez dira ez da gure izenak agertzen. Bai, barkatu. Lan taldeetan... Ez Ez da. izenik, ez. FT FT2. bi. O idarteko ikasleak, osea... Bueno. A ber, ez dira inbeste. Esan nahi, Ja. zazpi izen. Ez da 30. Zazpi izen Bueno. sistrin jartzie.
Ba, listo, nire partetik. genial, Bai, no? Bai. Zeran despedituko duzu hau. Bestela bai sentimentala jartzeko mi eske gure irakaslea izatea da. Hore menos sí. mal. Eskerra, Baina nire lehen urten de esan genizun. Bai. Artenetzak gure irakaslea izan, baina ala ere oso estimanik. Badakit. Bai, nik uste... Jaso dut imeien bat, zuena, ez dakit egiten hau. Horregatik. Bai. Bai, norbaitek idatziz estan. Bai, seguro nahi ni. Ez dakit, ez nire akordatzen zein Ez dakit, izan. baina nik uste, en plan, ikasten dara matzat urte guztietan, zu izan zela, no digo de, egitan, Eta David, bat pare. Bai, eta David ere, eso digo muy en serio, gehien ikasi duan irakaslekin. Buah, En plan, eta Dani. denbora gutxitan asko ikasten dara zuekin. Bai. Hori egia da. Kaineroa gara. Baina ez Zorrotzak, sentitu Baina Bai, oie bai, baina azkenen naizta pertsona bat zorrotza izan, okaineroa edola, zuekin edukit ezberdinak ikutu. Ez da, alo, tipo, demo guztin gauza asko ikasi zeu zerri buruz. Bai. Dena ikutu dugu, dena atxugea trastatzen, ondotak gaizkitene, bai? Claramente. Bai, eske danekin egin dituguen beste prueba de fallo, pero vuelvo a hacer. Claro, baina eske hor ikasten da. Ja, Claro, Ikaskuntza horretik. hor sortzen da, Oida ez? gauza, eta hortaz gain, gio gaina buen rolloa, ze adibidez, danitazu etxateo aurten gure irakaslek, baina hemen zabiltzate. Bai. Pululando. Ni beti, atia jota, zetan zauzie? Ta lehen urten Davidetzan gure irakaslia, baina bai etortze zala gure gela. Ja, Ta da gure gaina hitzaitezu. Taina etortzen zen, eta tampoco los conocía mucho, en plan. Ja, eta ala ere etortze zen, itxeiti ziun, de todo esate ziun, konpontze zizkiun gauz guzti gaizki genintxunak, claramente, eta gero urren urten esate ziun. Babetxu, gaur, Nik esan behar dut. itxo, Bai, barkatu. gaur eukidugu horrelako momentu bat, ja, lehenengo maiakoekin. Sartu David klasera eta esan die, hau, esku hau, ez da gizatani, jazta, ari da sortzen, Bai, berriro, pasan. Arazo bat daukeu, mundu guztia David dala bakarra esatiguna, dala argazki guztitan, eskuk moztitu. Tipo, argazki baten, edo esku guztia ikustea, edo ez da ze ikusten. Baina hoi tipo tarteka behatz bat ez ikustea behatz guztik, ez zaio gustatzen. Ja. Ez que gain estetikoa da. Ja, Bai. baina guk ez inoiz fija, baina Davidek denbo guztien berdin esategu. Nik esan behar dut, Eskuk. Davidek beti, en plan, como que me ha dado respeto. Ja, beldurra mateu, bai. Bai, iaz, oasa... Ez da beldurra de... Ez da beldurra de gaizki pasa. No, Da ja. tipo, rapauta, dena beltzez, patillakin. Dijo gaina, ez dakitzen bat neurtzen, eta dijo pasillotik, tun. Esatezu, Bai, albai, apisonadora. Pero respeto en plan... Osa, ulertzen da, no? Bai. Tipo, atxe bat bezala. Bueno, Bai. Tipo, respetu atxe bat bezala. Ez No, pero... Osa, Ez da fiatzen gutaz bere ume zaintzeko. Baina nik hombre, Ez no, dakitzatik. ni pentsatzen uzala izan dara baina zorrotzagoa. Oia, nik uste nun Orokorrean. asko zezorrotzaga izan zen, baino... gure helburua badakizu beti dela zuek ikastea, eroso sentitzea, denbora guztian, eta sortzea gela giro bat, non galdetzea, esten pasatu behar zure burutik, hau galdetuko dut? Galdetzea. Ja, hasiera Ja. baten bai pentsatzen nuen asko, nik uste Osea, Ja, nik uste, dena ja. galdetze du. Jon Ni hasi gaixoa. nintzen galdetzen mokap klasean. Bai, ja badakit. Osea, izan zan un antes y después, klase hori. No. Bai, eta jo, hori da oso Jon gaixoa. garrantzitsua. Sortzea espazio seguru horiek galdetzeko aukera izatea edo zerri buruz. Osea, eske azkenean irakaslea gara, Ja, eske bai, bada irakasteko. Osea, Bai. eskertzen dugu klase bat galdetzen duena. Bai. Ja. Bai, nik uste azkenen, naizta irakaslek izan ebai giro ona sortu dela guri tarten. Bai. Eta bai eskertzea. Ez que nire irizita momentu bat, ez dugu da naia direktamente. Galdu naiz. Eta hortik hori Lagun- vale, nun galdu zea. Hasieran. Eta ni. Bueno. Gero gertatu zaigu bai, tipo, egon ginen hasiera baten, ez genula eze galdetzen, eta guain dena galdetze du, odun adibidez, Jon, aurten sartua ez diko ez dauten, eta dena galdetze jo, eta esate, nahiko da, ixo. Eta ja horreino, iritsa Bai. tipo, masifikazio batea erralde. Bueno, ba, listo, ez? Bai, horre arte. Eskerrik asko dan hori, ekipo. Hori da, Bai, kameratzen tekniko, zaudeten Kamara, jendean. irakasle. Ta, bueno, hau bai balioigu, biharko EITB-ako. Gure Zaramala proiektua aurkezteko. Tope! Hau ez dakit nahi izateako, bueno. Así que, juri guztia. Adiós. Muxuz!